Azalduko dugunen biziko plano mota xehetasun planoa da. Orain ulertuko duzu zergatik deitzen den xehetasun plano. Egia esan, objektu edo gorputz baten parte bat agerian utzi nahi dugunean, normalean zoom bat egiten dugu, eta nahiko handi geratzen da pantailan hartzen dugun objektu zati hori, eta horrelatxe, hain zuzen, egiten da xehetasun planoa. Ikusleentzat nekagarria izan daiteke, baldin eta gehiegitan eta elkarren segidan erabiltzeko joera baldin badaukazu. Beraz, kontu handi ibili behar da, baina zenbait momentutan oso egokia izan daiteke, hain zuzen, lehen aipatu dugunagatik agerian uzten dugulako parte hori, gorputz baten partea, edo objektu baten partea. Oraintxe bertan azalduko dizuet beraz, edo ikusiko dugu, hobeto esan da, nire argazki kamerarekin egindako bat, xehetasun plano bat, hobeto uler dezazu. Enfasia ere egiteko balio du plano honek, eta ikus dezagun hemen nire atzamarra, azkazala, hor agerian ikusten da, hori da xehetasun planoa.